oro kontra izan baitute, eta horretxegatik ikusten ari zareten erritmo horixe mantso abiatu dira, 25 bat lasterkari bai, aurrealdean inork ez baizuen erantzukizuna hartu nahi. Jonut Zinka Errumaniarra, elastiko urdinarekin, mendi maratoietan trebea da, baina hasierako kilometro tardien aurrean ibili bada ere gero atzera egin du. Txema Martinez hor ikusi dugu, lasterketaren buruan antolatu den taldetxo horretan, eta hemen Elena Moreno. Iratxe Aranbururekin batera favorito nagusia emakumezkoetan. Espainiako azpitxapeldun da Elena Moreno 10.000 metrokoan, eta proba hasi horretik Iratxe Aranburu berak esan digu kontrario gogorra zuela gaur. 5. kilometroan Guillermo Arnedo bizkaitarra. Ezkerraletik, eskuinaldean berriz, Laurent Galinier frantziarra eta leku hartzen probako gizonik indartsuenak gaintxurizketara bidean, irunatzean utzi eta Bentasen barrena. Hortxe taldetxo horretan, Guillermo Arnedo eta Txema Martinezekin batera Hugo van der Broek Holandarra azaldu da, Frank Lusto frantziarra ere bai, Israel García, Richard Fernandez hasiera mentza saiatu da hor sartzen, baina gero atzera egin behar izan du hauekin batera Laurent Galinier frantziarra eta Francisco Santos. Gero beste batzuk atzetik aurrera etorri dira. Bigarren talde horretan ikusi ditugu besteak beste Jon Arozena eta David Martin Gipuzkorrak lasterketa bikaina egin dute, zuk esan bezala atzetik aurrera eginda, eta atzetik aurrera ez, baina nahi izan duenean aurre hartu eta beste guztiak txikitu ditu Txema Martinezek. Gaintxurizketa igotzen hasi orduko, erritmo aldatu eta lasterkari bakarrak eutsi dio. 25 zenbakiarekin Laurent Galinier frantziarrak. Hori bai, begira, baten aurpegia eta bestearena, Txema Martinez frantziarrari begira, barruan zuen guztia eman du gorakoan, eta hortik aurrera nahiko lan izan du Galinierrek. Ondo eutsi dio aldapa gora, gaintxurizketako gaina biek batera igaro dute hortxe ikusten ditugu, baina aldapa bera hasi eta berehala ikusten ari gara, Txema Martinezek erreztasun handiarekin aurrera egin du eta atzean geratu da frantziarra. Hauen atzetik, bikoteka ikusi ditugu Guillermo Arnedo bizkaitarra eta Hugo van der Broek, pixka bat atzerago Israel García eta Francisco Santos. Eta gaintxurizketan egin duten denbora txarra, hor da David Martin, lasartearra ausart, baina gero atzetik harrapatu egin dute besteak beste, Jose Ramon Torres eta Jon Arozenaren taldeak, eta 6arekin Lusto frantziarra iaz 4. sailkatu zen, baina gaur azkenean arazoak izan ditu eta atzeratuta helmugaratu da Richard Fernandezekin batera. Eta hemen da irudietan Alain Fuentes sufrimendu galanta gaintxurizketan gora, baina azkenean helmugara iristea lortu du horixe zen helburua noski. Eta emakumezkoetan hasieran Elena Moreno Iratxeren aurretik ikusi badugu, gaintxurizketan aurre hartu dio zarauztarrak eta 5 segundoko aldearekin ibili da une horretantxe, baina gero beherakoan lezora iritsi horretik berriz ere harrapatu egin du Elena Morenok, eta hortik aurrera lehia estuan ibili dira, 10 segundutik gorako aldea ez du inoiz izan Elena Morenok, baina bera izan da garaile, debuta zuen gaur Espainiarrak, eta nik uste izutu dela gaintxurizketako aldapa horietan, beste hauek berriz ez, hauetako askok eta askok hainbat urtetan parte hartu dute eta Behobia Donostia lasterketa ospetsuan. Betiko festari gara ikusten, hor bat umea negarrez daramala. Hala ere, aurten iruditu zait, horri itxua ere ikusten dugu gaintxurizketan gora, jendea mozorrotuta ikusi dugu. Eta ama zain, beste horrek urez behar bezala hornitzeko. Hala ere, aurreko urteetan baino jende gutxiago ikusi dugu mozorrotuta festagiro horretan, jendea gero eta serioago hartzen du lasterketa, ondo prestatzen da eta bakoitza bere marka egitera joaten da. Kontu horiek amaitu ziren, zuk esan duzu gehientsuenak kronoa eskumuturrean dutela, eta ez alferrik helmugan ia denek begiratzen baitiote azken demorari, naiz eta aurrez aurre zintzilik antolakuntzak jartzen duen kronometro galanta izan. Bai, 2 ordutik gora egiten dutenek ere erlojari begiratzen dute helmugan. Eta bitartean hor ikusten dugu lasterketaren buruan bakarrik Txema Martinez, lasterketa
lasai egin duela esan dezakegu. Hemen ikusten dugu zenbateko aldea ateratzen zionune horretan bigarren selkatuari. Oraindik ere Loren Galimier frantziarra zen bigarren selkatua, gero hirugarren eta laugarren postuetan Hugo van der Proek eta Guillermo Arnedo bat egin dute hiru gizon hauek, frantziarra, bizkaitarra eta holandarra Txema Martinezen atzetik. Txema Martinez jolasean ibili da, gaintxurizketan behera 15-17 segundoko aldea erraz lortu du, baina gero lezon portura sartu baino lehentxeago 8 segundura inguratu zaizkio Arnedo eta Van den Broek atzera begiratu, bertan zituela ikusi, berriz ere erritmo aldatu eta alde egindu erraz asko Txema Martinezek. Lastima pena izan da, hasieratik ona keniar bat ekarri nahi zuten Robert Kipchumba hain zuzen ere, baina askotan gertatzen dira horrelakoak keniarrekin, bisadoarekin arazoren bat, ez da bertara etorri eta nahi izan duen eran irabazi du iaz bezalaxe Txema Martinezek. Hor da, Lezon portuko sarrera horretan, bere atzetik Arnedo eta Van der Broek 10 segundura, eta pixka bat atzerago, gero eta atzerago gainera, Galimier frantziarra laugarren postuan. Honen atzetik, hirukote hau, David Martin, Francisco Santos eta Inigo González, lehia polita izan dute hauek, eta pixka bat atzerago Israel, Jon Arozena, eta beste korrikalariak. Joserra Montorres, veteranoa, hainbat aldiz, podiumean izan da ez du inoiz irabazi, garai batean Realeko elastikoarekin aritzen zen korrikalariak. Jon Arozena bikain gaur, atzetik aurrera, duatroietan aritzen da eta Euskal Herriko hainbat lasterketetan beti ere aurrean ibili ohi da, eta aspaldian ez bezala, Behobian oso lasterketa ona egin du. Txema Martinez, Europako azpitxapeldun da 10.000 metroko proban, duela 4 urte Munichen proba berean urrezko domine irabazi zuen, aurten Göteborgen bigarren, eta gero handi gazte betera maratoi egiten saiatu bai, baina bertan behera utzi zuen proba, eta hemendik aurrera buru belarri aritu nahi du Txema Martinezek maratoian. Berak hala dio, noizbait deskuidoren bat izango duela eta aterako zaiola behar duen bezalako maratoi bat. Mirakruz gaina gainditzen ikusi dugu, oraindik kilometro batzuk geratzen zaizkio helmugarako eta ordurako jende agurtzen hasi da. Lasa ikusi du bere burua, lasterketaren buruan, atzera begiratu nahi zuenean erritmo aldatu, horrela pixka jolasean ibili dela esan dugu, eta une horretan Van der Broek holandarrak atzean utzi du bizkaitarra, Arnedo bizkaitarra, bigarren postuaren bila abiatu da beraz holandarra. Eta hor da Txema Martinez, ikuslei, zalei, txalo eta animo guztiak eskertu nahian, denerako denbora izan du. Pentsa, 3 minutu eta 10 segundoko erritmoan osatu ditu 20 kilometroak, eta hori egunero ez dut esango, baina astean 3-4 aldiz bai entrenamenduetan egiten du Txema Martinezek. Bera, ikusten dugu jendeari txaloka ari zaiola, iazko marka ordu bete 2 minutu eta 11 segundukoa izan zen, Txema Martinezek egin zuena, iaz aurten ez du hobetu, eta agian hori falta izan zaio aurtengo ekitaldiari. Errezegi irabazi duela Txema Martinezek, lehia pikin bat falta izan zaio bukaeran. Behobiaren pekatu horixe da, urteroko kontua da. 12.000 lagun bai, aurrek urteetan 11.000, 10.000, baina elitean izar bat, 2, baina hortik aurrera gero tarte handia izaten. Herri lasterketa data. Azken metroak betetzen ari da, zubia igaro eta hortxe, bere azken metroak irriste egin du gainera. Eta tamalez oizko irudia bihurtzen ari da hori, tamalez dio Chicagoko maratoian, garailea ziplo erori zelako, helmugako marra pasatzen ari zenunean eta kolpe txarra hartu zuen gainera. Bigarren postuan Hugo van der Broek holandarra, 57 segundura sartu da, hirugarrena eta lehen euskalduna izan da Guillermo Arnedo bizkaitarra, irabazlearen gandik 51 segundura laugarren postuan Logan Galimier frantziarra, eta lehia izan dugu 5. posturako. Berala ikusiko dugu, hortxe da frantziarra, eta hortxe esprina, azkenean Inigo González nagusitu da, bera izan da 5. 6. postuan Jon Arozena, 7. izan da Francisco Santos, eta 8. postuan David Martin.
y realmente hoy pues tampoco he querido dar el máximo y me he limitado a ganar, que ya es bastante, ¿no? Dos visitas, 2 victorias, o sea que estoy encantado de la vida. Hoy me he impregnado de Beovia, bueno, y estoy encantadísimo, venía con la carne de gallina de los ánimos que me han estado dando y ha sido salvaje, ¿eh? Yo creo que desde aquí ahora tendré un trocito de mi corazón para Beovia, para Donosti, porque desde luego lo de la gente ha sido increíble. Iba a decir de chapó, no, chapela, ¿no? De chapela. La carrera, pues nada, Chema Martínez en realidad ha ganado como ha querido y entre Andrés y yo pues hemos estado ahí y al final pues la última cuesta, que es una cuesta muy dura, me he quedado sin fuerza y no he podido seguirle, me ha cambiado un poco y... Eta emakumezkoetan bai, emakumezkoetan lehia polita ikusi dugu Elena Moreno eta Iratxe Aranbururen artean. Azkenean Espainiarra nagusitu da eta 8 segundu atera dizkio Iratxe Aranbururi. Hala ere, azken honek bere marka hobetzea lortu du aurtengo ekitaldian. Desde el kilómetro 7, que en el puerto ha sido cuando Irache me ha alcanzado, y desde ahí hasta el final hemos estado luchando y sufriendo mucho las dos, porque a las dos nos hacía muchísima ilusión ganar y bueno, sentir todo este ánimo de la gente, que cuando entras por la recta se te ponen los pelos de punta. Gauza bat esan irteeran eta bete, estu hartuko zenuela eta bai hartu ere. Bai, oso borroka latza izan da, oso latza, eta bueno, baina gozatu egin dez, buruz forten egon, eta eguraldiak ez dugu bate errez jarri ere, baina bueno, oso politi izan da, gaintxilizketan ondo egon, eta pas egin diot, aldapagora, eta babeakin ipizkatitze egin dut, eta benga Elena, eta ni aurrera. Eta gero lezako bidean, gainabanekin, nazioarte maila handiko emakumea da, eta etorri zait, eta berriro pasa dit, baina bueno, ni ere zaila jarri diot lasterketa, eta beak apuro dira pasa ditu, eta ni une oro atzetik, eta bere bilea, bera junda talde batian, eta ni junaiz bakarrik, eta horrek ere zaildu dizkite gauzak, portuan ere izia, eta hori, orain eskertu jendetzaren animoak izan da, eta espreski gaintxurizketan, jendia oso ezagunak, arpigia ezagun, korrikalari asko ikusi ditut, eta sufrimendu hortan badakitena nola ni joan, eta horrek bultzada ondila eman dit, bukaerako tramo hontan ere berriro saiatzeko, eta saialdian ez den lortu, baina bueno, burrukan bukaera arte, azkeneko metro arte. Txarrazeon, batez ere marka egiteko, saiatu zea, eta segundu gutxi batzu, baina eguraldia pixka bat lagundu izan balu, ordu eta 13ko muga hori hortxe, hankapean ibiliko zenuen. Bai, ni banegon, bat 13 jaisteko. Aizi aurretik jo gaitu eta nik uste guztientzako kalte izan dela. Eta zatizut, bakarrik jute horrek ere kalte egin. Eguraldia txarra zegoen da morro mandit, irteran, nahi gabetu nagoela ikustia, ze aurten egon ondo. Baina, bueno, bentsat, egora hontan ere aurre hartu diot, eta zu badakizu, bukara arte, ez da, elmugara arte eta hemen agoia. Azkenean danborra joz, azkenean besoak eta danak. Dana, osake, eta bueno, eskertu guztioi eta entrenatzaileai eta familia guztiei hor alboan izateagatik, eta orain azte zainei denboraldia, eta aurten sorpresa honak ematizkizuetan, danoi. Hauxe sailkapena Txema Martinezek irabazi du, ordu bete, 3 minutu eta segundu bat bere denbora, bere atzetik Hugo van der Broek eta Guillermo Arnedo, eta 8 lehenengoen artean 3 euskaldun, 6. sailkatu da Jon Arozena, eta 8. postuan David Martin. Eta emakumezkoetan, Elena Moreno irabazi du, ordu bete 13 minutu eta 28 segundo, 8 segundora Iratxe Aranburu 2. Alicia Romero sailkatu da 3. baina ez 3. denborarik onen egin duelako 4. sailkatu den Sofi Makazagak denbora hobea egin baitu, baina ez da eliteko dorsalarekin atera helmugatik 4. pasada bera eta bidartekoari araudi eskuetan hartuta ezin izan diote 3. zegokion saria eman. Beraz, 3. denborarik onena egin du, baina 4. sartu da helmugan. Eta txaloak denentzako, bulebarreko helmuga honetan, hortxe ikusten ditugu azken sailkatuak edo behintzat helmugara iristea lortu dutenak, 2 ordu eta 30 segundu hauekin ere hitz egiteko aukera izan dugu, eta berehala entzungo ditugu, hauen adierazpenak lasterketa amaitu eta gero. Baina ondo. Eragun du eguraldia, jendia, beti ezela, xapo. Zoriontzekoa. Bai, arra mundia da. Batoren urtin berriz. Bate alde inaldu aldapa gora edo?
Beste hiru launek lehenu etorri. Lehenu aiudie. Ondo. Marka. Ez da ideike. Berikun. Bai, aski akituak eta baina iziari ondo. Ongi txalotuak izan gara eta bikaina. Festa bada, ez da? Bai, argunt, Nikola ikusten nuen eta ara izan da eta iziari konten naiz. Lehenengo aldiz etorri zea? Bai. Eta politia? Bai, aski politia. Zinez giro edera eta egitekoa, zinez. Orain txagarlotik egira. Adio. C'est magnifique. C'est magnifique, on reviendra. Super. Très bien organisation, regardez ça. On vient des Landes et on reviendra l'année prochaine. Merci à vous. Merci de votre accueil. Zolarite, ona etortzi da, urteetan gauze politxenetako bat, benetan. Bai, ni baete hogei harren nago. Eta, bueno, urtetik urtea gaurra ikuste, baina guztua etortzen naiz, guztua. Markak eta ondo prepauta edo? Markak, nahiko marka da gure daian bukatzia. Orduan guztua bukatu eta demora hila aparte. Bai, osoa. Zel buru zeneukan ba? Ez, korritza bakarrik. Bai, bizkan. Bai, 15 urtekin eta, bueno, urrengo urtean dorsalarekin korrik egingo dugu. Eta ez, moduz. Gure helburua da llegatzea, llega gara eta ja guretzat, 78. Y bien. Gracias a Dios me está respetando la salud y esto es como un regalo en la vida. Y habiendo entrenado mucho. Sí, bastante, unos 300 kilómetros de entrenamiento me había hecho en Bilbao. Oso ondo pasatu du. Sono Holanda. Urteroko festa beraz Behobia Donostian sufrituz ere gozatu egiten baitute batzuk. Edo gozatuz sufritu. Sufritu gabe Txema Martinezek gozatu du gaur. Eta besten artean denetik izango zen. Baina gehienak datorren urtean itzultzeko gogoz entzun dugun bezala. Eta hankak eta oinak ondo goxatuta hauetako asko eta asko. Antolatzaileen erronka datorren urterako 15.000 parte hartzailera inguratzea izango da.